uste dut, hemen sortutako auzolagun, auzolana, elkarlana, kooperatibismoa, hori benetan, Euskal Herriak daukagun altxor bat dela. Eta beraen ideiatik, beira sortu zen, ez? Nigoan daukat, ona, hasi nintzena musikalean, alekoak esan zuztien. Utopian sinestu behar da, utopiara joan behar dugu, baina beti pragmatismotik, realismotik, ez? Eta azken baten, ideia geratzen badira hor, dingiliska, ideia tira besterik ez, eta ideia praktikora bihurtu behar dira, ez? Eta nik uste dut hori oso degarria dela. Eta horregatik gura dugu bere baloreak, bazagun errazteak gazten gana, joan, horregatik egin dugu baita, jende gaztea dago, pilo bat, kantariak, ez da gine izarrenetarrik bana izen, gazte pilo bat, bai easo gazteak, ikasleak, aktoreak, emakume gizondezko, eta musikala ere oso modernoa da, kontemporaneoa da. Dantza ongo da, koreografia ederrak ongo dira, Arimendarrete ingo duena ere gaztea da bera izatez, eta harima. Nik uste dolako musikala batek behar du harima eta hori izango du batez. Ilusioz gainezka gaude eta uste dugu, aukera oso polita dela, ez? Pertsonaia hau egitarena, bere balorengatik, gure herriagatik egintzun guztiagatik. Hasiko gara pixka bat Gontzalekin banaka lan egiten, eta gero gutxinaka puzle bat izango balitz bezala, gutxinaka txertatzen jungo gara, ez? Bat eta bestea. Orduan, bai izango dela, Arizmendiarretaren inguruan sortuko dugun mundu hori, baina arte desberdinetatik. Estena asko izango dira desberdinak baita, ze biziaroa ere, baserrian gerra aurretik, gero gerra bizi, gerra osteko Arrasaten bertan gertatu zena, 51 batean, pobrezia, frankismopean, lan falta, eta 9.000 biztanletik, 29 pasatu zen denbora gutxian, eta horrek esan nahi du, zerbait hon egin nebela, eta egin berak eta bere ondokoak, ez? Ze, bera izango da protagonista, da gu kantariok hor egongo gara, eta bigarren partean Ulgor, danok ezagutzen dugu, Satorre, Larrañaga, Armatxea, Urtubai, horiek izango dira baita protagonistak, kontatzen zer eta nor zen, ez? Eta emakumeak ere, oso importantea da, jente gutxi daki, bertan sortu zela Arrasaten, lehen aurtzendigia estatu mailan. Eta zergatik, enpresara joan zirelako, sartu zituztelako bertako emakumeak. Hori guztiot oso deigarria da eta aipatzekoa. Gauza moderno asko dauzka, nik uste dut bera hori zan, aitzindaria, bizinduari bazen, ez? Eta ezagun erazi behar dugu. Izakiarekiko harremanean bizi naizen, bizitzaren premia edatu zuen. Jakina Arrasaten egin behar genduan lehenengo astenaldia, ez? Irailaren 17-18an. Gero urriaren batean egingo dugu Arriagan, eta agian beste egun bat ere, baina gero baita urriaren 29an Baluarten, Iruñan, Gasteizen egingo dugu abenduaren 15ean, eta gero asmoa dago baita Donostian bertan egiteko, eta Goierri aldean. Eta zergatik ez, musikal hau, iparragire moduan, kanpora eraman ere, zergatik ez, uste dut, baliogarria dela. Arrasatetik atera dira, milaka histori kanpora, hau musikalaren ikustu kanpora eramoteko modukoa dela,